Scout taldearekin, scout taldea zitzen dugu, nortzuk zineten hor antolatzen scout taldea? Antolatzen. Bego Leaga, Mire Sarrenandia, nire aizta Ana Bebai, gero mutilek Angela Arregi, ez dakitina Oleaga egon pasan. Ezketan ibiltzen ginen inguruen eta zozertarako behar izan espero deitu eta laguntzeko prest. Nortzu gehiago. Hainbat talde egon ziren, ez gau taldekoetan. Ni eukin egazan bi talde, baina bakoitza zeuken bere talde, ero bere talde berroa gehiago, eta gero noizbenka egiten genuen batzarra. Hori dana, Eleizan babespean zan, Eleizako talde bat moduan, baina guk antolatzen dugun gure gara. Guk ez genuen zera emoten inori bez. Guk esate baterako nire talde Bego Leagan talde zan izango euskera eskola. Zere Bego euskera ez zuen berbertu. Nire talde euskaldunera esan, bai talde biek. Lehenengo izan zen neskana bakarrik, horrek nausitxoago, eta gero neskak eta mutik. Nausitzuen artean nortzuk ibili ziren zurekin? Nirekin, nausitzuen artean. Uri Ruiz, Berri Zabagoiti aiztak, Ana Mari eta Kontxi, Mari Jose Barnetzea, bai, Mila Gallastegi, Jarretu. Eta zer egiten zen? Batzarrak egiten duen, ez da behidatu gauzak, gero hor Eleizakin ez genduen, Eleizagaz ez ginen ezak. Guk egiten duen gure zera, Eleizakin kontabatu. Da, mendira eskursinuek, gero baikasi marapilok egiten, orientazio, baina ni oso orientazio txarro, oso orientazio txarreko edaz, ez dakiz ere ingomen duen, baina mendizen egiten ginen. Eta kanpalekoak. Egin gentu zen, horrek nausizekin, bi majo. Bat bastanen, baina, klaro, bastanera joateko lehenengotan prestatu denen. Bastan zertan, zenbat herri gaz osatzeta bastan, zertara dedikatzen dira, nun kokatuta dauen. Hori dana, prestatuta gero, dana egiten genuen transporte publiko, oinez, ero, bastanera joan, transporte publiko, zenanera kanpinguenak eta erotan genuen. Oinez eta autoestopiz behar. Bizitatu lekuek, ikusi, bere zertasun eredekon, eta jo ginen egun baten, Ainoara, muga pasatu, hori, nire gonaz, bueltak ematen zelan pasatuko genuen muga zen, pasaporte ez genutan. Baina bai egon zanan, frantzez eskaut, zera bat, kanpaleku handi bat, talde batena baino gehiago, eta hori gure genuen ikusi. Ez dakizen anteratu ginen hori zekoa. Eta ara joan ginen, ikusten. Zelan hizkuntza zelan konpontzen ginen, ez dakit. Baina konpontzen ginen. Eta, hori, da beste kanpaleku bat egin genuen Merodion, Asturiasan. Panesen, onduen dago herri txiki bat. Baina hori da, nalekuek eta lortzen genuen abaden bidez. Hango abade gaz harremanetan ipini, hor Merodion itxi euskun lokal bat, parrokiako esana, eta
sakuak eta nipini, eta loiten egin. Baskari zer prestatzen genuen, eta eskursinuak. Eskursinio politik egin genuen. Covadonga, Pontes, Fuentebé, La Franca, Hondartzara. Gero, hango Merodio, hango gaztiekin beharremanetan egon ginen. Hori esan gure pena. Da, harako ginen trenez Bilbotik. Da, gero Merodio zelan dau Merodio herrira joango ginen honez. Bai, autobuse. Nik uste autobuse zegoela. Bueno. Baina Covadongara joateko ez geneukan bakarrik euki gendun autobus ez dakiz puntoraino eta gure autostopez. Autostopez mugitzen ginen. Ez que ordu nahiko normala zan. Oain jan ikusten dut apur. Gero beste talde bat izan zen ez? Gero euki gendun beste talde bat gaztetxoago, 8 urtetik 12 urte bitartez, ero. Eta horrekin egiten genuen kanpaleko, mendira joaten ginen, horrekin marapillo, gero ikasi silla konpontzen, silla bat apurtuta egon ezkero, egin genuen lokalen, hori soka gaz da zelan konpondu hori egin genuen. Eta batxara, bizitzari buruzko eztabaida, eta baina txikizea horrekin, gero, klaro, zizirelien neskak eta mutilek ziren, eta mutilek ja neskaria besti eta barre egin da, esan gero. Olaetako kanpalekura horretara dedikauko neska mutilen harreman buruz. Eta orduan ja joan ginen, jurean nani. Eta ja aldera batzuk ekidenen prestauta, eta horrei erantzuna eta ez da behiatu. Eta, ikusten dut interesgarria izan zen.